Euskadiko landa ostatuetarako une zailak izan dira eta zailak dira oraindik. Baina Nekatur elkartean ilusioa ez dute galdu eta pandemia aurreko okupazio mailak berreskuratzearen alde ari dira lanean. Estilo barietatea, esperientziak, gastronomia edota paisaia aberastasuna dira ostatu hauen ohiko ezaugarriak. Horregatik, alternatiba interesgarri bilakatu dira turismorako. Nekaturrek udazkeneko eta neguko eskaintzak hemengo bezeroei zuzentzen dizkie gehien bat. Uztaila itxi dugu 157ko okupazioarekin, hau da, pasaden urtearekin parekatuta 113 bat gutxiago, eta abuztuan berriz 167ko okupazioa, 15 bat gutxiago. Hala ere, irailean guk espero baita ere lan gehiago egin dugu, 125 eduki dugu, eta batipat lagundu digu eguraldi onak, eta lagundu digu baita ere guk Nekaturretik dauzkagun bono pari horiek, ez? Garai zailak izan arren, Nekaturren gogor aritu dira lanean elkartea indartzeko. Aurten, 14 establezimenduk eman dute izena Nekatur elkartean. Esan, COVID egoera honek Nekaturri indar eman dio, eta alderdotatik posi gaude, ez? Zeren eta beste urteekin parekatuta modu berezigarri batean, aurten 14 kide berri ditugu. Bai gogorazi, Nekaturren barruan ditugula bai nekazal turismo, bai landa etxeak, eta baita ere aurten sartuak direnak landa apartamentuak. Eta, totalean jada gure famili barruan 256 kide ditugu, eta 2008 plaza baino gehiago osatzen dute Nekaturrez. Iurretako San Marcos auzoan udan residenzial arialdegi turismo baserriak zabaldu zituen ateak. Pedro eta haren alaba Aldara durangarrak dira eta alaba Ipika irakaslea da aspaldidanik. Turismo baserri bat eta Ipika bat bateratzeak ikuspegi berria ekarri die haien bizitzei. Etxea ikusgarria da eta barruan 6 gela bikoitz eta 2 ohe gehigarri ditu. Geletako bat mugikortasun urriko pertsonentzat prestaturik dago. Baserria, gelaka edo osorik alokatzen dute. Gelek Aldararen zaldien izenak dituzte. Etxe liluragarri bat eta inguruko aberastasun naturala gutxi balira, Ipika ere gehitu behar. Intza arduratzen da turismo baserriak kudeatzeaz. Gure baserriak 6 logela ditu, guztiak dira logela bikoitzak. Beko solaruan dugu logela bat, irisgarritasuna duten pertsonentzako egokituta dagoena, eta lehenagoko solairuan 5 logela ditugu, guztiak dira bikoitzak. Ipika bat dugu gure ondoan, beraz datozen bezero guztientzat ofertatzen dugu Ipikako klaseak edo paseoak menditik edo. Intzak zalditegira jo eta Iron izeneko zaldia atera du boxetik. Zaldi ikusgarria da. Ibilalditxo baten ostean Aldara heldu da. Goizero bezala begirada bat botadie zaldi guztiei. Batzuk harenak dira eta beste batzuk klubeko erabiltzaileenak. Animaliak etengabe zaintzen ditu. Aldarak klub hipikoa aurkeztu digu. Orain dela 3 urte hasi ginen proiektu berriarekin. Lehenengoko urtea izan zen lekua apur bat atontzea, kortak eta pistak sortzeko, eta zabaldu ginen Ipika pasaden urtean, urtarrilean. Eskola, lehiaketak, entrenamenduak, jarduera ugari eskaintzen dituzte hemen. Ipikari alde zerbitzu ezberdinak ditu. Alde batetik hasiberrientzako eskola, beste alde batetik mendirako irteerak eta ibilbideak ditugu. Astelehenetan hipoterapia zerbitzuak eskaintzen dira, eta beste alde batez bebai dekogu eurek zaldi propioak dituzten jabentzako instalazioak.
Esan dugun moduen, dekogu eskola hipika eta konpetizioan, kirola moduen bebai, praktikatzen dugu Espainia oso mailan. Jauzi ikusgarri hauekin, agur esan behar diogu residenzial Arialdegiri. Uda honetan martxan jarritako beste turismo baserri bat Izarrate da. Apila izen dago, Arabako mendialdean. 10 plaza eta 11 hoe gehigarri ditu. Horrez gain, badu apartamentu egokitu bat. Etxe hau ostatu bat izan zen 19. mendearen hasieran. Ardoaren eta arrainaren ibilbidea Apilaizetik igarotzen baitzen, Bermeoren eta Arabako Errioxaren artean. Sergio dugu horren jabea, bertan jaioa da eta izadiarekin harremanetan egotea izugarri maite du. Turismo baserriari esker, bere apopiloek ere ingurune naturalarekin hartu emana izatea espero du. Izarratek izadira itzultzea eskaintzen du. Urteak dituen eraikin bat da, zaharberritua. Bertan, arkitektura tradizionalaren muina eta bizimodu tradizionala gorde dira. Sergioren nekazaritza jarduera erlezaintza da. Haren erlauntzak izki parke naturalaren bihotzean daude. Sergiori erlauntz horietako bateraino lagundu diogu. Aristi batean dago. Egunero etortzen da erlauntzak ikustera. Izarrateko bezeroek ere erlauntzak bisitatu ditzakete. Erlezaintza oso errotuta dago Arabako mendialdean eta Apilaizen ia auzoko guztiek egiten dute lan erleekin. Apilaizen dudan erlategi batean gaude. Turismo baserria pixka bat lotuta dago erlezaintzarekin. Arabako mendialdean eta Apilaizen aspalditik gara erlezainak. Hemengo jendea aspalditik aritu da erlezaintzan. Gure ostatura etortzen direnek, erlauntzak eta urtean zehar egiten ditugun gauzak ezagutzeko aukera dute. Erlezaintza Sergioren jarduera da, baina zaletasunetarako astia ere badu. Zura lantzea eta bonsaiak. Egonarria eta artea behar dira bonsai paregabe hauei forma emateko. Duela zenbait urte hasi nintzen bonsaiekin. Portugaleteko lagun batekin hasi nintzen, batek ekarri zidan pixka bat zaindu nezan eta horrelaxea hasi nintzen. Orain bonsai asko ditut, eta nire ostatuan egin daitezkeen beste jardueretako bat da. Oso lan polita da aurrekin edo jende helduarekin egiteko, eskulan hutsa da eta asko ikasten da. Gai asko ukitzen dira, lurra, zuhaitzak, oso entretenigarria da. Izarrate eta residenzial Arialdegi nekaturren azken bi fitxaketak dira. Euskadiko turismo baserrien eskaintza ugariren adibide ere badira. Euskal Herriko eskualde bakoitza nekatur ostatuz zipristinduta dago eta ezaugarri komunak dituzte, besteak beste hurbiltasuna eta etxeko giroa ostalarien aldetik.